Itxuraren zati garrantzitsuenetako bat hilea da, baina orain ikusiko ditugun hauei, etzaie askorik axola. Gaurko rankinean, ETV-ko kaskamotzik onenak. 3. postuan, Basetxeko Amaia, zenbat gozatzen duen jantzik horrelako gaiztakeriekin. Zena hori, magrilla, hori bai da, otxoio. Rapati martetana? Edo nekin jo izutu raskera polit ba. Sí, una mierda. Ala, mujer nago egiten, tío. No. Tía, zen ama peluka erosi. Baina ni zer nago egiten, baina ni txoratuta nago, ze hostia. Errendo! Polite! Tximoño egin dezaket eta dena. 2. postuan, Iban Garzia, gure kaxan. Lehenko aldixean ere biziozun ere amak eziten nahi. Iban, ni berezik ondendu nagoz, sekula ez dut horrelakorik. Ez, nik ere ez. Mozera du datu gara. No me, bueno, hau, hainbeste historia ontako. Ibanen hileak makinak geratu egiten du. Euskal Herriko tupei polinean auken. Eta, begira. Utsi egiten hemen frekillo bat aietatzeko bezala. Txek, hemen atzean. Baietaz, kolega. Lehenengo postuan, Xabierren hilearen evoluzioa ikerketa bat egiteko modukoa da. Goia garintzea oso ondo dago. Hasiko nahi Xabi geldirik, Bai, lasai. Kontatu behar dugu gainera, behin egin dizula, nik zuri. Hau esperientzia da. Baina Ai, altzate. Kamerinoan, ez gainera, beltzura gaidean zinen orduan, Claudio. Bai, egila da, Mina ematea duzu. Ez diazu minik ematen. Pizza moment. Oaina parra. Oixe. Eman aparra, bildurri gabe. Hola. Bildurri gabe. A ber, nola egiten dugun hau? Zermoz geratu da nere gazta. Beira! Osongi. Dotore, bueno, Lan hona egin dugu. zuen bisita, Claudio Estitxu, Jose Antonio, biziki estimatzen dugu, eskerrik asko neri, ganbaraldean egin dia zuen lanagatik.